etxera. Iazki? Bai. Badatoz, geroz eta gutxiago falta da. Geroz eta gertuago dira... Inauteriak? Inauteriak! Bai! Laza, bai. Zeu bakarrik emozionatzen zara, holan, badakizu. Bueno, bai. Gozarrak eta hori kulturala guztia. da, bai. Mozorra prestatzen hasi beharra dagoelako, Iazki. Ez dut prestatu neure bizitza danan mozorro bat. Oso txarto. Bueno, nahi duzu nahi. Vale. Hori egiten duzu da beti, Iazki, eta ondo egiten duzu gainera. Ni hasi naiz aukera ezberdinak eta zertzen. Pentsatu dut, igual, mago. Baina gero ez dakit ezer... Magorena dakit egiten hau bakarrik behira, A ber? Hori bakarrik dakit egiten. Zer zaitxa baten nuen? Azera bakarrik. Hemen ez dagoa dezer, eta gero ez dagoa beste zer. Magoarena orduan ez, gero pentsatzen nuen zuaitz gurrutxaga izatea, ze ja askotan esate, hombre, zuaitz! Orduan, mozorra daukat. Baina azkenean, erabaki dut izango naizela miluzeko zakua. Bakizu zergatik? Ze aurtengo inauterietan ez nago inork etxera eramango! Miluzeko zakua bezala, datozela gure lehiakiak Urtsuan handika, bainat eta Aitor, Magi eta bainat gaur gurekin egoteko prest. Bai, ze propaganda hori. Nik alean. Miluzeko zakua, momentuz inork ez baitu etxera eraman. Uxuen nika, eta ari gara, Saiatu eta saiatu, Saiatzen naiz. Saiatzen naiz. Ez dirudien arren, dio Merina Grisek, gaur ere, bueno, badirudi, saiatzen ari zarete, eta nabarmen gainera. Ze falta zaigu, ba? Gai errezago bat. Jakitea. Eta jakitea bat ez ere. Zuentzako gaia proposa zein litzateke? Ez esan. Jaski, utzi, ba! Kau, ez dela, igual hori ez dugu aterako, edo... Ez dugu esanen. Ez, zuek denetik dakizu, Ala bali. Hau da nahi suerti, Benesan. Bai, zalantzari gabe. Txantrean inauteriak eta? Bai. Bai? Karrozak eta egiten ditugu. Egite dituzue, Eta zuek aurtengorako, pentsatu duzue zerbait? Oraindik eztabaida dugu kuadrilan, zelakotarako eztabaida handiak izaten dira. Bueno, kuadrilatik proposamena nabarmen iritsiko zaizu zuei, ezta? Hendik hausue, bat antxon beste ailaski. Bueno, jabeitu. Igual orain izan dute Txarteltxu batzuk, imentzio gaiarri jendie, klaro. Kontuz, Eta karroza bat platoa egin dugu. Hori da, eta kuadrilako besteak gure publiko zora... Gure publiko zoragarria! Oso ondo! Gero zuekin, gero izango nazekin, baina... Oso ondo. Dena dela, inauterietara zakuta guz iritsiko bagina. Asko oso beto. Ondaketa doainik. Usten badiguzu ezako eramaten, bintzat mozorrorako gero, itzuliko genuke. Itzuliko genuke. Bete da. Hori da, xalabero, Pisutxu da, bai, ondo. Animo, eta zorte hon. Beñat eta Aitor, pentsa, segundu batez, Gabon, Gabon. Bigarren eguna, gure irundik datorren bikotaren zat, pentsa segundu batez, zakua irabazten dala. Beñat, holan bidaitxuet nora aukeratzen emonda, mundu osue, nora joango zinateke. Bali. Bali, Aitorrek argi dauka. Japon. Bitu? Ondo? Urturia joateko dirutxue beharko genuke. Hori da falta zaiguna. Erabakimena badaukagu, norantzkoak ere bai, baina... Bueno, esan dugu, ingenieritza elektroniko ikasten, bai bat eta bai besti, umetako lagunek. Eskolatik, aspalditik lagun, kuadrile berekuek. Baita. Eta bainat klarinetista, orain etxean bakarrik egiten duenek. Gaur ekarri duzu? Gaur ez. Ez daite ekarri. Egin behar dugu apusturen bat edo. Bai, hori zaten da, 5 saiotara iritsizkero, miluzeko eskua interpretatu behar diguzu klarinetarekin. Bueno, ikusiko, bai. Kaldera errazak baia, bai. Ondo, bale, ondo. Zer da erraza, zer da zaila bizitzan, Aitor? Zer da errezena miluzen? Egotie. Bai, hori, etortzea. Ondo pasatie, etortzie. Bitu, etortzi errezena. Zeba ikortasun, hau pastuek, sorte hon ongi etorri. Erraza baita etortzea, edo ez? Magita Beñat, Gabon, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Erraz etorri zarrete zuek, edo zalantza asko izan da? Erraz. Bai, ez da? Gaur zalantza gai hoia hor. Ja, hemen etorritan nora gatoz, bai. Baina zalantza horiek guztiak hartuko ditugu Magi filosofiaz, nola ez? Hoi da. Filosofia ikasle horrena, irakasle ere bai. Zer moduz? Ondo. Oraingoz ondo. Besteak beste Magi Nazabal asko aritu delako umoreari buruz eta hausnartzen. Izan ditugu elkarrekin horrela jardunaldi batzuk eta ondorioa izan da gai komplikatua badela behintzat, ez da? Apasionanti edo bai, Baita ere. Bai. Filosofia bera dezela, ikasleekin eta pozik? Bai, pozik. Ze ondo. Zu Oiartzuarra? Eta Beñat, lankideak, ez da? Lankideak. Zu Oriot izatoz? Hori da. Eta irakaslezu, kasu honetan zertan? Bai. Informatikaria. Informatikaria zara zu, eta informatika irakasle. Oso, no? Miluzera ze... Tandemona, osagarri. Bai. Ikusiko. Gazen letrak beste zemakiekin Hala espero deu. Ze ondo? Asmoa, zakua irabaziko bagenu? Gastatu. Bai. Bai. Nola?
Bueno, pentsatuko dugu baino gastatu. Hori seguru. Gordetzeko eta ez gaude eta. Ados, segituan astera guaz, baina, begira, hau segula ez da gertatu, nik saio hasi aurretik ja, opari bat emana diot, Mairi, txalo bero bat, mesedez. Bai? Zer da, hau? Bueno, oparia, ez da, favoritismonik eta ez da, utzi dizkidan liburu batzuk, bueltatzeko neuzkan, ez da, hemen txe bueltatuko dizkiot. Maire liburua, txalo bero. Liburu bueltatu gari zauz. Liburu bueltatu gari zauz, hori sakratua da. Liburu utzita... Etorri da, uste dut minuzera etorri dela. Liburu bile, claro. Bortxe liburuak, eta ja bide batez zakua ere eramango bagenu. Zakuan sartuko ditugu liburuak. Hori da, zorte hone bikote, animo. Zakua esateko, entzun. Barakitz, zeitzi zauzen mago, disfraza, edo mozorro barriz topatzen. Bestak beste, coacharen mozorroa ja erabilita dukazulako. Bai, hartuta dago, bai. Coacharen aia errepikatzea izango behar dugu coach bat, guztiak kudeatzeko, Nola esango luke gure coach zoragarriak zakua esan aurretik? Jende zoragarriko atua daza, ze ikusi badezu, ze kopuru daukagu zaku joko gehiazki? 67 milioi! 795 euro! Ze zorakiri dau! Gazteiz komuniko hau batzuek! Hau batzuek! Gana ezin dugutik! Festa giroan, Bakizu... Euskal Herriko umedanak zoratuta dago zuzena. Bai, ez da. Honekin, bai. Eta urazoak eta. Arrasto, hasiko gara. Hartu arnasa, sakon, lehiak eta astera doa, usu bendika, guazen. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Zure inguruan bat baduzu, hobe. Laguna. Beñat Aitor. Autoa. Maili, Beñat. Irakaslea. Zondo. Ez da igela, baina ia. Apoa. Ez da hori bidea, Komuna. Maskota. Kaskoa darama maiz. Bai? Babesa. Bigarren arrastoa oso da, baina interpretatu egin behar da. Kasko hobeto nietzat. Anfibio. Anfibioa, bai. Ez da horrela interpretatu behar. Gidaria. Pareta artean dabil beti. Pareta artien. Galduta, Bai, oso marraskiloa. Barraskiloa. Baina Aitor? Ez da igela, baina ia. Ikasgela. Ikasgela. Maili, Beñat? Igeltxeroa. Oso ondo! Irua bera garbundu. Ondo? Mailik arrastoen humorea ere interpretatzen badakita. Igeltxero, Maili, tantxoneri bakarri gustatzen. Oso ondo? Gustuen ara. Beñat Aitor. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Aurrera eta atzera dantzan darabilgu. Zeote da? Patinetea. Adibidez? Motxila. Zapia. Bai? Oso ondo! Guau! Egun puntu! No balitzen zarete ba? Zapizuria aurrera, Zapizuria atzera. Zapizuri honekin, haupa Gasteiz. Ondo. Zer puntu bai. Maili, Beñat, zeuek hasi erantzuten, hirugarren taulan, lehenengo arrastoak dio, borobila edo zanpatua izan daiteke. Txapela. Albondiga. Botoia. Batzuk asko gerturatu dira. Edo zer aurkitu dezakezu barruan. Zakua. Kapela. Beñat Aitor? Bai? Poltsikoa. Nahiko maitatua da orokorrean. Kroketa. Oso ondo. Oso ondo. Este laurogei puntu. Oso ondo. Bai, baina, zuentzat. Bai, jatekoak aipatu baitituzue, albondigak eta zeonak, Bai. Oi? Eta imintzioak, saltxan, oso onak horiek ere. Hartu lekua, mesedez, baina eta Aitor bezaldean zuek. Nik naiz eta albondigak kroketak baino. Ez da Bueno. oso... Ez da popular Ez opinion da hori. popularra, baina bai. Bueno, demora.
Ikusi? Arria jaso. Ez. Ondo ari da, Bota. Ez, zer da? Katapulta. Ez. Itxasoa. Bai? Bai. Olatuak. Bai? Itxas gora. Ez. Olatu bat. Tsunamia. Bai. Bai? Urrengoa. Denporaz kanpo? Bai, denbora azkan izan da. Instrumentua. Ez. Bokata. Bai. Bai. Zombi. Zeintzu dira? Bi dira. Zer egiten dute, Zein? Bella eta bestia. Nola? Esan? Esan? Bella eta bestia. Bai. Ederra eta bestia, bai. venga. Eta bizkor, esan duzu helen? Tsunamia. Bai. Tsunamia, bai. Vale. Baina, Aitor, horrendik ere konfiantza bat zaigu, Bai. Bota lasai. Dantzie falta, usu handika. Claro. Oso ezaguna da, dantza izen da genien. Bai. Iztiaren eta ederra dena egiteko ja. Aurpegia egiten saiatzen nahiko lan euke. Ondo egin duzu, broma da. Broma da. Iru, danak asmatu eta 70 puntu. Humorearen mugak. Ez. Denak oso Humorearen ederrak. mugak. Gure lehiakideak oso ederrak. Baina, Aitor. Bai, konfiantzaz? Bai. Ai. Hartu lekua, mesedez. Zuek biok aktore, Maio Beñat. Filosofia, informatika, denetik beharko dugu, Demora. Eta hasi? Bai? Ikertzailea. Lupa, Ados? Detektibea. Mapa, turista. turista, guia, gida, Ez. guia turistikoa, Ez. Argazkilaria. Ez. Jakintxua, Bai? filosofoa. Bai. Bueno. Saria. Bai, zein? saritua, Mestrat. Bai, geroko. Pianista. informatikaria, sagua, Bai. Oso ondo. Informatikaria. filosofa gu irakasleak, Bai. lotan harrapatu dugu ikaslea. Lotan zaudete, Bai. Klasean lo hartu dugu. Ikaslean lo Ikasleak hartzen duna. klasean eta lo irakaslea. hartzen dute, Bai, bai. ikaslea Eta, dira. lehenbizikoa? Eta Cesari. Nobel saria. Oso ondo. Oh. Venga, vale. Osa garri. Oso ondo, Erni laguntzeko jaio. Bai, baina Hemen bibikoteak ere... laguntzeko gauz. Interpretazio oso ondo. honenari Nobel saria. Zuek interpretatzen eta zuek arrastoak interpretatzen, hola bai? Oso ondo. Danak asmatu eta 70 puntu. Oso ondo bitaldeak. Gertatu zaigu, klasea ematen arituta norbaitek lo hartu izana edo? Filoko Baina? klasetan ez da pasatzen. Ez? Denak adiadi beti. Bai, Beñatek esan du... Bueno, bai, irakaslearen bat ere, bai, Ipa! Izendatu nahi duzen norbait? edo? Bai, ez, gero. Ba, gero, ados. Orain imintzioak, hartu lekua, mesedez? Uxue eta hendika bestaldean. Guk egutzen gendu bat, periodiko handi bat, egaz. Kalorilla Lasai, ez da? Ba, Demora! Ez, baritanik, helikanoa. Vale. Guazema. Krokodiloa. Kaimana, zikoina. Venga, bero. beste bat. Pelikanoa. Bai. Bikain! Jateko zerbait da? Bai. Sopa. Bai? Arrain sopa. Oso Bai. ondo! Eskonberria, eskonberria eta... sorta botatzen jendek hartzeko, lore sorta botatzen. Nola? Lore sorta Bai? botatzen. Eta eskonberria. Eskonberria eta jasotzen. Eskontzan lore bat eta jasotzen duenak. Oso Hori ondo. katra milatu nahi baina. Ze ondo, Aseratik, Erta moldatuta, ze plazer ematen duen onela banatzi, beste Bai, 70 bai. puntu hau bazuek. Bikain! Eroglifikoen txanda talde bakoitzak bereari ekin beharko dio. Utsu hendika hau da posizio barria eroglifikoek asmatzeko. Ondo. Bai, Adi. bai, adi. Adi taskar, ondo dakizu hien moduen. Pieza guztiak ia lotzen ditugun, sorte hon lehenengoa denpora. Ez da uste bezain, Ezereza. bikain. Kike Amonarriz, euskaraz hitz egiten du, eroglifikoetan. Zer, esaten dio guoti, Kikek, eta gero zer hori alderantziz irakurtzen dugu izpiluan, eta rez. Zer, reza. Osondo, Oizkorre bikain. Vale, bigarren eroglifikoa, denpora.
irakurri alduzu. Biblia. Bikain. Bi, letraka banatuta. Bi, eta lehenengo letra bib. Ita, ez, lia bai. Silabaka banatuta, biblia. Biblia. Oso ondo. Irakurri duzu biblia. Katekistea gina dugu, baina irakurri. Hit batzuk horrela eritxe. Eman esku elkarri, anai arrebok. 1 puntu zuentzat. Neziako nintzen? Alan babel eta alan gatz bihurtzen dana eta geuse batzuk. Bai, hor. Oso zarkitua geratu da, baina bueno. Bibliari hori barkatzen zaio, zarkitua ez. Hala, oso matxistia, oso... Baita ere. Biblia da, Claro, Biblia da. Beina eta Aitor, zegoen txanda eroglifikoetan, Aitor aurpegi hori zer da? Bai nahi ditut edo... Bai ez da, bai. Hau mutilek, lehenengoa denpora. Debekatuta dago izatzea... Nor da? Non? India, ika, kan. Kan? Baderantzunen zati? Mutak. Ez, debekatuta dago izatzea kan? Kanka. Kan? Kangurua. Guru bat. Guru, Claro. espirituala edo... Bai, guru bat, horra aukerak botatzea zen, eta bortxuet kan gurua, bombilla pistea, guru bat kan gurua. Atu anaza esaten ari da, horra argazkian. Justu bukatu. Oneri liburuek bueltatu txasuz? Ez. Guruari? Oraindik Etor da ella, bila. Etor da Etor da ella, iluzera miluzera. bila. Ba, bigarren eroglifikoa denpora. Aserretu egin zait. Nor da? Kokoman. Nor da? Kokoman. Bale. Kokoman. Koko ez, erdia da. Venga. Komandantea. Bale. Belarrize mutilek esaten zuten ezer, koerdia, koman, eta dan, Durangoko azokan teori, komandantea. Oso Entzun, jaski komandanteak esan dakoak, Jo, benetan be, bestela. Ozen, dargi, 50 puntu zuentzat. Komandanteak jartzen gara nien. Mai eta bainat, hau zelan ikusten da kanpotik, eroglifiko eta? Ondo. Kanpotik dana ondo. Bai. Bizitza lan. Hemendik ere bai. Hemendik ere bai. Esango izo. Ba, lehenengoa denpora. Jolastuko algara. Aparra. Aparkea. Parkean. Aparra bada, irakurri, nola irakurri behar da? Parkean. Jolastuko algara parkean. Ez, aparra bada erantzunaren zati, baina etxpilu bat dau. Aldatu. Arrapakean. Arrapaketan. Bale. Aparra, ikusten dugu, baina izpiluan alderantzez irakurtzen dugu. Arrapa, eta ketan dago. Arrapaketan, oso ondo. Arrisko hori bat zegoen parkean tematzeko, baina ondo. Atera gara. Bigarren eroglifikoa, denpora. Uretara erori da. Patroia. Bikain. Zumen ezkeran musu horri pa, deitzen diogu eroglifikoetan pa, eta Troiako zaldia ikusten genuen, hiri hori, patroia. Oso ondo. Etxean ondo, hemen ere bai, Bikain 1 puntu, iritsi berriei. Eta zazkikitxo bat orain, Jaski, Ikeako ordutegiei buruz, eta batemat hasi da bilaketa egiten, eta ordutegiak momentu batean agertzen du eguzkia, horrena datoz egunak, eta alako batean. Eguzkia itxita. Ondo dago, eguzkiari duenean eta ez zara joango hor barrura eztabaidatzera. Ze eguzkia edo euri barruan eztabaidatu egiten da beti. Baina eguzkia dagoenean ez joan, ez da, orduan euren iradokizuna. Horra bakarrik joan behar da, bat, azteko. Bai, bakarrik. Estela... Bi, ni Ikean oso zalien nahi, eta ibiltzen nahi euskerazko argibideekin ez, eta oso ondo dau beti, ia beti. Orduen, ba oso ondo. Eguzkia parkatute. Apartuek, txalo bera bat! Superfana Ikeako. Ni superfana zabalgana izan dugu gure publikoarena, eta esan didate, beti Jaski, ideia berria proposatuz, eta bereziki badugu lagun bat, Mai du izena. Bai, ez buruarekin, bai, ideia berria proposatzen. Mai, jarriko zara zutik mesez eta zuzendari lan egingo dituzu? Bale. Venga, ba, etxan proba Mai dentzat, mesez, berak esan du, Ni gidatuko dut. Oso ondo? Gure publikoa, Mai! Nahi duzu nahi. Gure da platoa. Bueno, irurarte kontatuko dut, eta ero ba guztion artean abestuko gu. Gogoratu, hola egin eskukin, eta bestu mesez. Oso ondo, Venga, oso ondo. bat, bi, eta iru.
Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu. Esku honetan dago zure ondarea. Mai, galderatxu bet, zemat urte dako zuz? 16. 16 urte. Pare bat urte barro etorri lehiatzen. Bai. Atiek zabal-zabalik, bera, ieba! Oso ondo. Eta ontan ari ginela, Maik zazpikia ere interpretatu du. Bai, gabiltzalako eguzkia, ez da zabalik, itxita. Eta pentsatu inglesetik anitzulpena izan dela, ez da, Sundayetik. Sunday. Egon gerrelako gu, eguzkia, ez da eguzkia itxita. Karo? Ezkerra, txalo eroan badiri ere. Ondo? Bagoitzari nago giona hemen. Punturik ez, Lanean jarraitzen dugu. Ondo. Uxu hendika lanean zuek orain. Hoxe lehenbiziko eskua. Lagun honak, sendagai. Alabio enuntziatuak. Nola du izena, zubi eskegi honek. Bizkaia zubia, areatza, mundaiz edo holtzarte. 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 Ge, azteko. Oso ondo. Eta musika? Ze eskutatu dugu kantuan? Ze hona? Hankamotza, besamotza, neskamotza, belarrimotza. Besamotza. Maiti, ai. Nere besamotza. Nere maite minlarrien truke. Zona, Joseba Tapia, hau, eskabidean da, ez da? Bai. Enekin bertxia zutenik, horita? Gauzat esango zut. Esan. Oso jatorrezarak abeslariz ezalakon, esan zut baten baino gehiago. Abesten dudan pertsonak. Jatorrak, ez da? Orokorrin bai. Publikoa bezalaxe. Bai. Mai bezalaxe. Ze ondo. Lanean ari gara, hori bai, usu hendik azegi. Ze herri da argazkikoa? Doneztebe, Elizondo, Lekaroz, Irurita. Lekaroz. Oso ondo. Pare horretan telleria. Errekie. Bai? Pasaten nahi nien argazkizia eta Egia da, zatzatena. bidali Telleria. Batea agertu da? Begira. Segi lanean? Nola du izena, Itziber Gradosek eta Malen Altunak gidatzen duten podcastak usu ezan, bai? Bai, benetan zabiz. Benetan zabiz. Gure Itziber eta Malen, bai? Ah? Eta aurrera? Zeren logoa da? Euskaltzalen topagunearena, Euskal Herriko Unibertsitatearena, Euskalgintzaren Kontseiluarena edo Udalerri Euskaldunen mankomunitatearena. Bai, Udalerri Euskaldunen mankomunitatearena. UEM-arena, bai. Oso ondo. B. Lagun onak sendagai, Eider abeslariaren betidanik kantuko esaldi bat. Hemetxe ezkutatu duguna. Aurrera. Zein da azeriaren onomatopeia? Xampa, zarpa, xauka edo kanka. Ze pena ez diela umien programak. Xampa. Zarpa, Xampa. kanka. Xampa. Xampa. Oso ondo. I letra. Gustatzen zaio endikari, indizketa lan hau, Beti erne, Askatu nahi duzu endika? 3, 2, 1, aurrera. Norena da Walking on Sunshine kanta, Starship, The Bangles, Katrina and the Waves edo The Water Girls taldearena. Vale. Ez Katrina and the Waves. Oso ondo. Ondo. Beitu aurrekoen irakurriot, ikerketa zientifikoa da benetan eta musikaren onurei dagokienez. Eta dauz, zientifikoki kanta batzuk ematen dizutenak ja berez aldarte ona. Hau, euren artien. Orduen zuek jarri ia segertatzen. Bai. Askatzen saiatuko gara. Eta askatuko batzen dute. Hori kantuaren efektua izan da, da, Claro. Opa, indika? 2 bikote eta 4 begi, lainoen gainean beti argi. Etzen posible hori gainera. Ikusi duzu akatsa. No, asai. Ea kagertuta daude, bale.
Zenbat semikortxea dituzte, 3 beltzek? 3, 6, 9, 12. 12. Oso ondo. Bakoitzan 4, ondo? Eta honekin? Ez. Bai. Endika? Bai, akaz txiki bat izan da lehen. Xue? Aurra ingo dugu? Bai. Argi izan daiteke hori. Bai. Zerrik du biztan legutxien, aramaiok, zigoitiak, legutiok, zubiak. Zuiak. Erregotea. Zigoitia. Bigarren erregotea. Legutio. Humore gutxi horre. Azken galdera da. Asmatzen duenak... Zeman neurtzen du. Gorbea mendiak. 1.248 metro, 1.428 mila, 482 edo 1.824. Bai. 1.482. Gozen ba, txantrearrok. Zen bai, espero. 2 bihotz eta 4 begi, lainoen gainean beti argi. Itxura hobea du horrek. Bai, badu. Badu. Eta bada! Komodina zuentzat. Bale. Bikota izateko hori bagan eukanetan. Oso ondo. Usu handika, zeuen zereginak beteta. Baina eta Aitor beste egin beharko duzue. Eskua zeuena, aukera zeuena, komodina eskuratzeko eta puntuak biltzeko. Baina onak ez ditugu ahaztu nahi. Nola dute izena Pou anaia eskalatzaileek? Joseba eta Iker, Eneko eta Jon, Iker eta Eneko, Jon eta Joseba. Gasteiztarrak. Jon eta Joseba. Ez? Iker eta Eneko. Iker eta Eneko fantastikuek, oso ondo. Artistak, Gasteiatorrak? R. Entzuna hau, baina eta Aitor. Korrikan entzun genuen kantu hau, 2015, 2017, 2019, 2021. 2017. Oso ondo. Zirkorrika zen hau. Zirkorrika, oso ondo. Noren pertsonaia antzesten du Unai Aranak goazen telesailean. Gontzal, Urtzi, Matxin, Aner. Gontzal. Errebotea. Aner. Errebotea. Urtzi. Matxin. Bainate da Aitorren kuadrilako Matxin. Nola jarraitzen du horrek? Bardin. Bai, Egoera etxean. berdinean. Bai. Ez atera orain dut. Animo, Matxin. Bainate Aitor. Nola esaten da doministikoa arrasaten? Atxiskuna, txistikuna, txistukina, atxistaku. Atxistaku. Atxistaku? Atxistaku. Atxiskuna. Txistikuna. Bai. Ondo. O. Beñat musikari entzun hau adi-adi. Zein da entzun dugun instrumentua? Trompa, trompeta, tuba edo tromboia. Bai, Beñat. Trompeta ez da. Tromboia ez da. Beraz? Tuba. Trompa. Arrastoak eman dituta. Trompeta ez da, tromboia ez da, tuba ez da, trompa. Oso no. Zora, Harri. Askatzeko aukera Amaio Beñat, baina... Ez. Bai, Beñat eta Aitorrekin, aurrera eginda. Amalau atxo, nongo kaletan gabiltza, txantxibiri, txantxibiri. Azpeitia biriatu elorrio laudio. Txantxibiri, txantxibiri, gabiltzanian. Elorrio.
Elorrioko kalean, 14 atxo trompetak jotzen, zazpiaztoren gainean. Hit herrikoiak. Ezinbestekoa. Ezinbestekoak. Beñat Aitor, esku askatzeko aukera, edo beste galdera bat? Pentsakor. Bai, beste galdera bat. Zenbat lagunek osatzen dute etxepe, taldea? Lauk, bostek, seik, zazpik. Zazpi. Errebotea. Seik. Beste errebote bat. Bost. Laukotea. Ba beste, galdera bat, baina Aitor zuentzat. Zein disiplinetan da ezaguna Odei Jainaga? Jauzi hirukoitzean, altura jauzian, martxan, xabalina jaurtiketan. Baina Aitor. Xabalina. Oso ondo. Esku askatzeko aukera. I letrarekin. Beste galdera bat. Oso erraza da trena egokiekin oroitzapen bat ezartzea. Akatxo batzuk egon dira hor. Venga, beste galdera bat. Zenbat neurtzen du itxas 1000 batek? 1852 metro, 1900 metro, 1950 metro, 2000 metro. 1950. 1852. Informatikaria, ondo. Saiatuko zarete? Bai. Oso erraza da tresna egokiekin oroitzapen bat ezabatzea. Zuzena da? Oso ondo! Bai! Komo gina ez azteko modukoa. Control Alt Sup, oroitzapenak, balio du? Hori jotarra, arrantzalea. Ondo. Mai, Beñat, zuentzat ere badugu bat. Zuk ere probatu dezakezu, dio, enuntziatuak. Probatu eskua ba. Norena da, entzun duguna bestia? Tanxugeiras, Kalakan, Neomak edo Berde Prato. Tanxugeiras. Oso ondo. Bai. Te. Nola du izena faktoriak ideatzen duen kazetariak? Gorka Otadegi, Manu Etxezortu, Iñaki Guridi, Jose Luis Padrón. Manu Etxezortu. Lehen. Iñaki Guridi. Oso ondo. Bi parte ditu. Bai, albistegietan. Lehen magazina hori da. Ze mendikate da argazkikoa. Pirineoak, Andeak, Balkanak edo mendi harritsuak. Pirineoak. Oso ondo. Ene. Puntua pilatu. Opa, baina, nola du izena, arraunaren alde, zabalak, palak alegia. Kroskoa, zangoa, estatxa edo endaia. Ez dakit. Endaia. Oso ondo. Uf. Ze kompromiso. Ondilla. Baina, puestos aquí, ze kompromiso. Oso zalea, goriotarrak edo? Ez dakit. Bada, gozero bait. Arrau txikia. Ze instrumentu entzun dugu, ez broma, dena batera. Nola du izena, entzun berri dugun txarangak. Jose Lontxoz, Bonberenea, Ustekabe edo Goxo. Txarangero basara. Bai, banaiz. Jose Lontxoz, venga. Ba, bai. Oso ondo. Donostiarrak, oso onak, Zeta. Txarangero bat. Txarangero bat. Txarangero bat, da? Antxon telleria, txarangero bat. Zuk ere probatu dezakezu, eta albiste bitxi bada hemen ezkutatuta daukaguna. Ia ba. Aurrera. Venga, beste bat. Ikur asko, Zina argazkiko herrialdea, Peru, Paraguai, Bolivia edo Chile. Bolivia. Ondo.
Erne. Begi guztiak ere. Esaldi askatu nahian. Probatu nahi, Mai Beñat? Habitatzen. Ez, oraindik ez. Bika, hau pista bata. Niko beto, Ez da bateria. Ze musika estilo dantzatu dugu? Samba, kumbia, saltsa, bachata. Samba. Samba eta bahia. Oso ondo. Jarreños Brown. Erre? Eta? Askatzen saiatuko Guazen. Zoriontsuak zirenez, ez zuten ezer argitaratzen sareetan. Hala. Benetan? Bai! Oso ondo! Bigarren komodina. Markagailuak 620 puntu txantrean eta komodin bat. 260 komodinik ez, irunen Oiartzun Orio 610 bi komodin. Zein da zuzena? Hiru erronda kontuz zutxekin errondatik kanpo geratu barik. Hasteko, Uxu Endika. Irlandarrak dira. Zeuk erantzuten hasi lehenengo errondan honetan. Kerry Condon, Cillian Murphy, Led Zeppelin taldea, Nicola Coughlan, Colin Firth, Lily Collins, Cranberries taldea, Colin Farrell, Barry Keoghan, U2 Ubi taldea, Pierce Brosnan. The Cranberries taldea. Limerick irian sortua Irlandan. Guau. Gure Dolores. Beñat Beñat Aitor. Barry Keoghan. Dublinen jaiotako aktorea. Batman, besteak beste. Cillian Murphy. Peaky Blinder. Eta bere begira da, Oh. Nicola Coughlan. Galway. Herrian jaioa. Aktorea bebai. Beñat Aitor. Colin Firth. The King's Speech. Ingalaterran jaioa. Inglesa da. Mai Beñat. Ubi. The U2. Hori da, Dublinen. Bai. Uxu Endika. Colin Farrell. Aktore hau ere. Colin Farrell, Batman hau ere. Falla hon, no. Zati. Mai Beñat. Bestela. Vale. Pierce Brosnan. Lisbon. Irlanda jaioa, bai? Uxu Endika. Komodina. Komoina erabiltzeko unea. Kerry Condon, aktorea. Izen jostaria duena, 150 puntu. Bai. Kerry Condon, kendu Harry Condon Hori, hobeto. bai. Vale, Beñat, Aitor. Harry Kerry, kendu Harry. Bigarren erronda. Alemaniaren mugakideak. Eslovenia, Hungaria, Frantzia, Herbereak, Luxemburgo, Belgika, Danimarka, Polonia, Txekia, Austria, Eslovakia. Polonia. Alemaniaren ekialdean. Oso ondo. Mai Beñat. Frantzia. Mendebaldean. Uxu Endika. Belgika. Mendebaldean hau ere. Beñat Aitor. Herbereak. Mendebaldean. Mai Beñat. Austria. Hegoaldean hau. Uxu Endika. Danimarka. Iparraldean. Beñat Aitor. Txekia. Ekialdean. Erantzun zuzen bakarra daukagu. Komodina. Komodinen balioa. Bai, Luxemburgo. 150 puntu saritan. Aldegin digute markagailu batzuk, Mai Beñat lasai egin. Hirugarren errondo honetan lesakan daude. Galdetuko dugu. Endara, Urtegia, Plaza Zarra, Eskurdi Plaza, Onin, Erreka, Udalatx, Mariskalen, Jauregia, Minjurenea Dorrea, Albistur Karrika, Bordienea, Frain eta Riondoa. Venga, Endara Urtegia.
Lesaka eta Oiartzun artean dago. Bai? Ezkurdi plaza. Dotore askoa Durangon. Beñat, Aitor. Plaza Zaharra. Leku askotan dagota. Bertan ere bai. Albiztur karrika. Hilerritik gora egiten duen kalea. Beñat, Aitor. Arriondoa. Bertako kulturretxea da. Maita, Beñat. Mariskalen jauregia. Tafallan. Beñat, Aitor. Probau. Onin erreka. San Fermin batzuk egon gozineten. Oiganeko Errekaparien, bat, bai, seguru. Bordienea. 18. mendeko etxe ikonikoa. Venga, beste bat. Udalatz. Arrasate eta Elorrio artean dagoen mendia hori. Oh! Lastima. Eta markagailuak 760 usuetan dika, 260 hoiekin geratu gara, Beñat eta Aitor. Mai Beñat, 760. Beñat eta Aitor, bigarren saioa gaur, eta hauxe azkena. Ze balantze egingo dugu, Beñat? Lehenengoa oso ongi, bigarrena oso gaizki. Ono, muturreko bikote bazarete orduan. Bostekoa. Beñat zita, oso ondo edo oso txarto aritu. Aitor, baina pozik, bintzat? Atzo bai, gaur ez hain. Ez hainbeste. Penatxue, bai. Lasai. Horretarako aukera, arantzetxo bateratzeko, kuadrilako beste bi lagun izendatuko bagenitu edo. Bai? Ze bi lagun ekarriko ditugu ona? Onak, Matxin eta Martxel. Matxin, horrela atera da ila etxetik, ezta? Apa, bikote, eskerrik asko, Eskerrik asko! Egon arte! Final erditan! Gure txanprearrak lekua ondo hartuta. Eta Mai eta Beñat iritsi berriak ere, bai? Iritsi eta ondo lekua hartuta, A ver. Gustora? Oso. Orain arte egindakoak oso ondo egin baititugu. Eta alere atzetik zailkatu. Puntu gutxixiagorekin, beraz sokatira, ezagutzen duzu sokatira, ez da? Bakizue, erne aritu behar izaten dela, bizkor, eta argi, batez ere. Zuek erantzuten lehenak, beraz, hartu lekua, sokatirara goaz. Urtarrileko ze egunetan izango da 2024ko bertso eguna. 6. 27an, Nafarroako ze herritakoa da Olaia Intzi arte. Bazangoa, orondo zarra, Bazangoa ondo. Ze urtetan emango du Esnebeltza taldeak bere azken kontzertua? 24an. 25ean, esaerak dio, egia sudurraren ondoan, begia. Ze mendikatetan dago Gauri Sankar mendia? Pirineotan. Himalaian. Ze herritan jaio zen Ines Osinaga abeslaria? Andoainen. Arrasaten. Ze herrialdetako hiriburua da Zagreb? Kroazia. Ondo. Zein da eguzkitik hurbilen dagoen 3. planeta? Lurra. Ondo. Nork idatzi du Hiriak eta urteak poesia liburua? Paso. Xabier Montoiak, ze siglarekin ezagutzen da Bizkaiko aldizkari ofiziala? A-O. Osondo. Zein kiroletan aritzen zen Kerman Lejarraga? Boxeoan. Boxeoan. Ze lurraldetan dago Kortezubi? Nafarroan. Bizkaian, ze masilabak osatzen dute aiku olerki bat? 4. 17, gorputzeko ze ataletan erabiltzen da Arrabatu ortodontzia. baitu. Mai Beñat, hau izaten da ere bizikletan ibiltzen moduen, lehenengo sokatirak harrapatzen gaitu beti. Baina gero ja hartzen zaio bai erritmoa eta aldarti eta... Laukoak dira mikroaikuak. Da, beste formato bat. Ze moduz, Mai Beñat, etorri miluzera eta pausuz pausu ez da? Lehenengo froga, listo. Ondo, lehenengo eguna ia sailkatu eta helburuak beteta. Urrena sakua ja. Hori. Oso ondo, oso ondo. Apa, bikote, apa, hori Gerarte! Ara non, txanprearrak finalean, duzu bendika, sokatira atarian pixka bat urduriago zineten. Iritsi berriak ere indarra badutela. Bai, irakutsi dute badakitela. Baina sokatiran aurrera berriz ere. Eta berriz ere finale atarian gara. Esan dute, inautorietan zakua izango naizela.
Nagoelako, inork etxera eramango. Kontuz, akaso gaur bai, Ni ere joango naiz etxera noiz bait. Gaur zakua, Erne, jokoan ditugu, 67.775 euro. Mai eta lagunak, Gasteizko publikoa bazuek. Eskerrik asko. Zabal gana institutotik. Gasteiztarrak etxekoek eta Euskal Herri osakoek gurekin bat egiteko momentua. Aplikazioa martxan jarriko dugu eta bat egingo dugu finalean. Bueno, Euskal Herrian badau bizikleta zaletasun ikaragarria. Zuek? Pasaria zale? Siestarako turra, zertzen. Ados. Ibili, bizikletan? Gutxi. Zerrendulari pasiboak. Oso pasiboak. Irian barna eta bai, baina hola karreteran eta hori ez. Bueno, bizikletarik badako zuia? Zauek? Bai. Bueno. Sorte hon. Euskal Herriko bizikleta etxeak dira. Denbora. Orbea. Eskot. Berria. Axalko. Mendiz. Vitoria. Konor. BH. Mondraker. Trek. Egurra. Egiaztatu eta bi akats bakarrik. Bi akats. Utzi Vitoria. Barkatu. Bi akats. Axalko kendu. Kendu axalko. Edo jarrizko. Bai. Azken aldaketarik ez. Urrezko galdera. Uxu hendika. Bik ez dituzte metalezko bizikleta kuadroak egiten. Denbora. Karbonozkoak nahi bezperotan, ez? Zein jarriko da? Mendiz mendirako. Venga, zein, jatxe. Uxu hendika ze moduz? Bueno, egia zen espero baino beki. Baten bat, baina, bueno, espero baino beki bai akatsko burua. Gero ja bukaeran ez dakit. Orbe euskalduna. Orbe asko ikusten ditugu. Bai? Eibarren arma enpresa gisa sortu zen enpresa, bizikletak ekoizten hasi zen 1930ean. Berria ez da euskalduna. Mailotak ikusten dira, Mailotak bai, baina bizikletak nireak idala, mintzat berriak egunkarik. Orain urtzi urkizek idatziko dau, ilaskik esan du berria ez da euskalduna miluz. Ona, Erne goten da, Bai. Urtzi lasai, Egonen da ikusten, Berria, bizikletak. Besti bai, bizikletak ez, zuzena da. Erne, bi anaiek 2012an Albazeten sortutako egitasmoa baita berria, aitaren ezizena daramana. Mendiz, bai. Araban sortutako bizikleta etxea, Eusebio Belez de Mendizabal txirrindularioiak sortua. Pentsa Mendiz mendibiltzeko. Baita ere, ostarako ere balio du, bai.
BH. Bizikleta pare bat eukidot ez nik, nire bizitzan. Lehenbiziko hau. 80ko hamarkadan BH ziren. Euskaldunak. Beiztegi hermanos, hortik izena, Eibarren, arma fabrika bezala sortu zen, hau beste enpresa bat. Connor. Hone pai ematen daula Irlandarra. Connor. Euskalduna da? Asko daude. Ba, asko daude marka guztitakoak, Baina bai. Osando. Zehazki, Nafarra eguesekoa. Eskot ez da, zuzena da? Hauek ere ikusten dira, Baina Suitzatik ekarriak. Mondraker. Edo arrasatearra da, eta euskaldune, edo ez, zuzena da? Ona, Ba, Alakantekoa da, enpresa, Taiwanen ekoizten ditu bizikleta bide batez. Vitoria. Euskal Etxea. Zuzena da? Vitoria Suitzan sortutako enpresa da, eta horretik aurrerako akatsak Axalko, Bilbon, Trek estatu batuetan, eta egurra Basaurin, egurra Bikes. Momentu baten ere zuzenatan egon direlako batzuk dantzan, eta azken aldaketek horrela utzi dut 11koa. Sakurako aukerarik ez, zurrezko galderan 1000 euro irabazteko aukera bai. Bik ez dituzte metalesko bizikleta kuadroak egiten. BH. Zuzena da? Egurra eta Xalko ziren, osondo, Uxuendika! Uxuendika, baina egurrazok ere, beste egun batez finalera eduta, ez da €75 gehiago. Bizikletatxo baterako, haukagu ja. Animo bekote, segi hortan! Eta zuek, bizar beste osteratxo bat miluzatik egon, segun zaino onko gara, hauka zuek!